Oso ohikoa hori, Claro, Akatxoi. Antxon Telleria. Claro, nik uste hola hasi genezakela. Hori hasi ginen, bueno, Antxon Telleria. Antxon, claro, lehenbiziko te guztiarekin jendeari gorputzak eskatzen dio bigarren ere guztitzea. Claro, hori da, bigarren Antxon Telleria. Benetan, Bueno, hasi izango da, hasiera. Uste dut... Ongi etorri txapera. Ez que, claro, txap. Antxon Telleria txapen. A ber, zeinek esango du hau, ez da? Hau korapilo hau. Ze polita, mira esker, ze polita. Hori da, Polita, ez nik polita esango dut, ohar bezalaxe hau, hasi aurretik, gero ja dena zure esku, Bai. Baina, baliatu nahi nuke gaurko elkarrizketa idoia, laestera daukat C2ko ahozkoa. Orduan batua... Idazmena gainitut, Ados. orduan pensatu, zergatik ez baliatu gaurkoa, praktika modura, gehiago da. Igual, elkarrizketa erakutsi aztertzailei, eta esan, honekin, txap. Ongi. Saiatuko naiz batuera garbian orduan. Primeran. Nola aurkeztuko zaitut? Aurkezle, komunikatzaile, umoregile, ez dinenle, ez dakit nola? Umoregile guztan ez zait. Bai, esatari lanetan eta alde batean edo bestean edo irratian edo telebista, baina beti eta oso haseratik argi izan dut. Humorerako joera hori eta gogoa, batez ere. Zenula. Bai, umoregile asko guztan ez. Txikitatik izan zea baitare pizka bat. Bai. Ola artista. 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 Polita, gainera, horrela, elkarrizketak egiten izizutenean, polita da, ze emate dizu aukera, autorreflexiorako da. Sekula zure buruari, zergatik hasi zinen nahi. Hori da. Eta bai jabetu nintzen, umetan izan naizelako ni, eta orain ere, akaso ez dirudi, baina beldurti, kezkati, atormentatu puntu bat, bai, puntu terdi ere bai, askotan. Eta umetan ere, beti bigarren planoan egoteko kontu hori, bereziki plaza gizona edo plaza umea edo esan da, izan, baina baliatzen dituen horrelako aukerak, mainguru batean, elkarrizketa bat eta tertulia bat eta bar, eta batean zerbait heldu eta kolpe txiki bat bota, bai, eta hori zen nire ekarpentsoa, ez da? Eta orduan, bai ohitu izan naizela edo nire izaerak asko eraman nahuela erne egon, entzun, eta aukera dagoenean, kolpe txiki bat bota, eta jendeak barre egiten bazuen, ja beldur hori ere geisten da, eta aprobazioa sentitzen da, eta bai, uste dut horre markatu dela. Ze telebista zalea, irrati zalea izan zarete etxean, ez da? Bai, etxean beti danik, eta oso, gurasoak biak izan dira, aitak gero beste lanbide bat ere hartu zuen, baina euskaltegiko irakasleak. Eta orduan, etxe testuinguru idiliko batean jaioak, eta euskal telebistaren oso bueltakoak, irratia ere bai, txiste kasetak ere bai, umetan, bai, oso gertutik aitak, euskaltegiko irakasle izateaz gain, Miramonen txirrimerri eta txiribito honentzat gidoi batzuk ere idazten zituen, kameotxo batzuk ere egina, Kike Amonarriz oso bueltakoa, gertukoa, orduan, bazegoen horrek. Lapiko hori ondo betetaren eugan. Eta, gero ikasketa aldetik, ikusentzunetik joan zinen, ez da? Bai, ikusentzunezkoa ikasi nuen, ze nekien zer ikasi. Eta orduan ikusentzunezkoa. Zer ikasi ez dakien jendeak ikasten du ikusentzunezko komunikazioa. Eta gero karrera bukatu eta esate dute, oraindik ere ez dakit zer egin. Nik sortez, gero izan nuen unibertsitatetik atera eta praktikaketa egiteko aukera, eta horrekin ja lotura lanbiderako eta gaur egungo jardunerako. Baina bai, anaiak ere pixka bat bidea zabalduta. Bai, ez da? Beti aipatzen du, falta zaio behobian niri bidea zabaltzea. Hortan ez, ez da? Hortan ez. Baina, anai zarragoa eta berak bide hori dagoeneko ikusentzunezkoa ere egin eta irratian eta asteak, gertukoa, oraindik gertuko egiten du. Eta ez hori bakarrik, anaiarekin ere hor badaukat psikologoarekin lantzeko zerbait, berak hasi zelako zestapunta jokatzen eta ni ere bai, berak egin zuen batxilergoa letretatik eta nik ere bai, ikusentzunezkoa nik ere bai, irratein hasitzen ni ere bai, personalidade gutxi daukadala, alegia, hori ondorioz da genezake, eta gero bai. Beldurti izate hortan ere, beti dagoelako berme txiki bat edo, beste norbaitea bidea hasi badu, ibili badu, zertxo bait, bere atzetik igual abiatuko naiz, ezta? Lehen impresio batzuk, galdera batzuk, egin zeitxura dauka honek eta bar. Eta gero egia batxilergoan, galdetzen zute, ze ikasi nahi duzu. Eta erreparatuta, nituen abildade apurroi edo, esaterako arreta ematen zidan, beldurtia izanagatik ere, jendaurrean hizketan adibidez, nintzela beldurtzen. Askorentzat sekulako krisia suposatzen. Bai, hori esaten da, beldurra hundinetakoa dela, Oso txarra, eta uste dut
hezkuntza sistemak ere esku hartu behar lukela hor, begira, ze dardo dagoen. Ez, baina izan delako jende askorentzat oso gauza traumatikoa, ez da? Eta niretzako hori ez, jendea begira daukadan bitartean, horrek ere beldurra baino emate delako babesa gehiago igual. Begira, nirekin daude. Bai. Edo, bueno, ea nirekin dauden. Hori da, galdera ez da. Naiz, ez da? Bai, nire ganatzen. Bai, hartu eman hori, eta hortan eroso sentitu izan ez. Ze polita, hori. Eta esan duzu, praktikak hasi zinen, eta okerrez banago irratian ere... Bai, gaztean. Hori da, gaztean. Eta gira, kontua gainera, umoregile izatearena, edo bokazio hori bai, baina aldi berean, enuen uste hori nire lanbidetik bideran ezakenik. Joera hori, eta zaletasuna baneukan, eta gustatzen nintzaidan, baina gero aldi berean iruditzen zitzaidan ikusentzunezko komunikazioa ikasi berritan, nire lanak behar lukela, kazetari serio bat izatea. Eta hala gertatu zen, Euskadi irratian bekadun aritzeko izen eman nuenik, gaztean ere egin dituen probak, eta ditu zidaten esan ez hartu zaitugu bekadun moduan, eta gaztean. Ni joan nahi dut Euskadi irratira. Albistegietan. Persona errespetatu bat, pentsa ez da? Ze akatz lizateken hori, errespetu oso Euskadi irratiari. Baina orain Euskadi irratian ere kolaborazioak eta egite ditut, baina humoretik. Eta humorerako ogibide bat ere izan zitekela zaletasun hori deskubritu nuen gaztean. Zesan zidaten, ze gustatzen zaizu? Hau, egin hori hemen. Ze gaztean musikaz gain gehien bat egiten dena entretenimentua. Orduan ateak zabaldu zizkidan horrek eta hor bai deskubritu nuela, kontuz, hau ez da zaletasun bat, hemendik zerbait gehiago egin daiteke. Eta, esan duzu talde baten didan zabiltza, ja urte batzu baita, ere? Bai, ni didan hasi nintzela 6 urte izan. 6 urte, eta nahiarekin kasu honetan... Hori da, bai, hor ere. Ez nun, zaurian sartu nahi. Ondo sendatuta dago, Ari nintzen pentsatzen, esan dudala, nik didan hasi nintzela 6 urte dira. Hori gaizki dago. Hori gaizki dago, ez. Zinez modu batera ez. Hasi nintzela 6 urte pasea. Hori da, ergatiboa. Julenekin akabo bakea izeneko saio bat dagoetan nolako arratsaldetan, eta gero ia goizerako saltoa egin genuen edo, eta hori ja 6 urte bai. Binomio ono egiten duzuelako enseñale hori ere ez da? Antza, hala izango da. Bai, eta hor, bekadun hasi nintzena ere, garai hartako koordinatzaileak Jon Lamarkak segituan hartu zen horrela. Tankera, hauek biak elkartuko banituta dar, eta gero telebistara eramatzuten hori gure kaxan. Hori izan behar. Irratitik telebistara, zer nolako saltoa edo jauzia izan zen hori? Polita. Gure kaxan, horrere, saio batzuk ere egin zen ituzten. Polita izan zen da, oso momentu aproposean iritsitako gainera, ze akabo bakea egiten ari ginela ere, eskaintzaren bat edo beste iritsi zaigun, hau, telebistara eramango bagenu, nigo dut garai hartan enuela ikusten nire burua, oraindik ere irratian hasi berria naiz, nahiago dut hemen pixka bat egonkortuta, eta ja ondo egonkortuta nengoen hortan, gure kaxarako saltoa. Eta uste dut oso aproposa dela prozesua orden horretan ematea, ze irratian aritzeko, egin barra hitz egin, eta aldela ondo, edo, intentzio argi batekin, eta trebatzen zaitu asko hitz egiten, irratian egiten da hitz egin. Eta orduan, oinarri hori ondo finkatuta daukazula, telebistara salto egitea, batean telebistan deskubritzen duzulako, eskuak dauzkazula, eta sekulakoak direla, nirea gainera bazitzen dira, eta non sartu esku hauek, eta xok hori gainditzeari gehitu behar badiozu gainera, zer esan ez dakidala, pentsatzen bat lan pilatzen zaizizun, ez da? Eta orduan nik xok hori izan nuen telebistan hasitakoan, baina sikiera, zer esan eta nora jo ez dakidan arren, badakit bide batetik ez da bestetik helduko naizela nola baita eta hori ja pixka bat bermatuta geneukan. Eta horrela hasi nintzen, anaiaren babesean. Beti goxo. Bai, goxo, hori gauza ederra da baita ere. Eta batzuk gaizki, baina hartuko dute, baina hori zorte handia da ere. Plato batera sartuta bakarrik sartzen hasi baino, anai aldamenean daukazula sartzea, asko eskertzen dira nik. Baina orain, anai gabe, zaude, Miluzen. Ileskirekin, hori bai. Arriba batekin. Hori bai. Miluzen. Eta gainera, Kiki Amonarrizen, Osabaren lekoa betetzen. Ez dakit dizu familiarekin. Nolako zemari daukazu, baina, zer suposatu du. Ez da zuri esan zizutenean. Egingo duzu Miluze? Izan zen... segulako bomba. Ez da horrela, telefonoz deitu eta asmo hau dago, eta nik, atelitzea edan, Eta eskaintza oso
oso polita eta oso atsegina eta oso heltzeko modukoa. Banuelako nik buruan, askotan galdera hori, ze aurkeztuko nukenik telebistan gustora da. Eta lehiaketen formatu horrek, ematen zidan horrela, erakartzen ginduen, zeritzen zidan, ja behin saioaren lehiaketaren araua, oinarri horiek ondo finkatuta, hortik aurrera oso atsegina zela, aukera ematen zuelako lehiakidekin jola sortarako. Gure kaxean, gonbidatua daukazunean, erreparatu behar diozulako aldiro, gaur gonbidatu hau daukagu, eta bere bueltan arituko gara, eta erne gomerra daukazu beti hortara bideratuta. Miluzen gehiago da horixe, hemen gaude, badakiku lehiaketak nola funtzionatzen duen, guazen jolastera. Guazen jolastera, ez da. Eta alaxo segituan esan. Gainera, nik usten dut ikuslek aspalditik espero zuten bueltatzea, Miluze edo antzeko zerbait. Ezagit espero zuten, baina argi geratu zena zen, jakinarazi zuten bezalaxe, jendeak oso gogoan hartu zuela, eta mimo handiz gogoratzen zuten saio bat zela. Bueno, eta zer modu Ilaskirekiko... Ze hori ere, ohitura bada, ez da azkenean bikote bat osatzen duzue, eta horretarako ere... Eta sortu egin marra dago, eta gure kaxean bikotea sortuta genugan bezalaxe, eta gero haitzi berra gehituzten, haitzi berra gehitu gauzak hobetu, besterik ezakila egiten. Hori horrela da. Ilaskirekin bazen, bikote berri bat osatzeren kontua, niretzako berria zen testuinguru batean gainera, ze Ilaskik aurreko Miluzetik saioa, zautzen zuen da, egongo dira aldaketa batzuk da, baina berak bazeken Miluze aurkeztea zertzen ez da. Eta alaxi hasi ginen abuztu erdialdean. Nik nengoen Ibizan, eta hegazkin bat hartu nuen, oporretatik bueltatu, eta hurrengo egunean ja lehenbiziko zeroekin, aprobaiekin hasteko, ez da. Eta egia da, hasiera batean, denok ere alerta xamar geundela, eta bakoitzak berea. Norbere burua kokatzeko lan hortan. Ze aldi berean, 3 urtez telebistan aurkezle arituta ere, Miluzen astea zen, berriz ere, ez dakit, non jarri barra daukadan, zer egin barra daukadan, eta baina oso azkar, harrigarriki, eta oso harro gaude hortaz, elkarri hartu denion tamaina, gero lehen da biziko zer hori egin da ero joan ginen Bilboko azten nagusira parranda bat egitera. Horrek... Oso garantzitsua hori. Horrek asko elkartzen du. Eta hor hartu genuen lekua, ja urte osorako. Bai, rolak barneratzea delako kontua, eta segituan ikusi genuen bakoitzak ere ze ekarpen egin zezaken, eta lortu dugu bakoitzak berean, taldi beran elkarrekin, oso gustora aritzea eta Ilaskirekin oso pozik. Zer politia hori. Eta oraindikan, lehendik ezaguna balin bazinen, oraindik ere, telebistak biderkatzen du hori ez da? Leno gure kasatik nabarmenduko zenuke, behar badagoai Miluze... Gehiago izan zen orduan, irratian bakarrik aritzetik. Hori da. Irratian eta telebistan aritzera, eta batean, baina orain jendeak esan dit, Miluze ikusten dugu eta baina ez dut nabaritu nik horrela, telebistan ari da edo. Jendeak esan du, berriz ere hemen da bil, ez da? Miluzeko. Genekien aritzen zela tarteka, orain... Zegia, gure kaxa bukatu zenetik ere, tarteka bat ere, barre librean aritu nintzen, aurrek urtean 2 batzuek saioan ere kolaboratzaile eta orduan ez dut jaso, bapateko, esan dute, hor ere badago, hor ere, Hori da. Eta aukeratzekotan zer dauka adibidez zuri gustatzen zaizunetik? Irratiak eta telebistak eta zerrez bakoitzetik ere. Ondo dago bi egituzelako, bakoitza bere ezaugarriak, eta ezaugarri egizatearekin, galdera hau egin digute askotan, baina uste dut gaurkorako, pentsatu dut analogia moduko. Analogia. Zebiko, barkatu. Horregatik ez dugu suspendituko. Analogia zateatik, igual bai, Nik bada ez bada analogia esan dut. Hori da, zuk esan analogia. Pilota munduarekin egin dut analogia, ez da horrela. Bai, ados. Iritu zait, igual ez dago zentzurik, baina zaterako irratian aritzea dela lauterdian jokatzea. Egiten da, kantxa nolabait mugatu, baina egin behar dituzu zentzumen guztiak eta zure jokatzeko molde guztiak ondo zorroztu, esan dut, irratian egin dezakezu hitz egin bakarrik. Orduan, hitz egite hortan, trebatu beharra daukazu, eta esaten duzun hori, izan dadila alik eta zorrotzena. Telebizan ere bai, baina hor daukazu kantxa osoa, hitz egiteaz gain, gorputzak ere laguntzen duelako, keinu bitartez ere komunikatzen ari zarelako. Orduan, niri gustatzen zaizkit biak, irratian zaudenean aukera emate dizulako hortara jartzeko, eta esan, edo gidoiak prestatzen dituzunean ere, hau esango dut horrela eta horrela, eta izango da zehatza, eta saiatuko naiz horrela botatzen, eta ez daukazu beste buru austerik edo beste preokupaziorik
ea eskuak non dauzka. Bai. Irratian ez dagozu eskurik. Baina telebistan aldi berean, esaten duzunari beste zerbait gehitzeko aukerera ematen dizu keinuen bidez. Aurpegia jartzea gustatzen zait, begiradak, horre ere badago beste karga bat, ezta. Orduan gustatu, eta gero zerrez gustatu, bai, irratian akaso oso goiz jaiki behar izaten dugula. Bai, oso. Eta hori gantza ez da aldatuko. Eta gu ere ezkara ohituko sekula, asumituta daukat. Orduan gakoa ezke jatzea gehiago. Eta telebistan, bueno, askotan, ba horixe, batez ere hasteko, grabaketak hasterakoan eta irratian ja, estudiora iritsi eta hizketan hasta daitezke, baina telebistan, eskatzen du beste esnatze bat eta beste aktibazio bat. Hitz egiten ari zarelako, baina kamerak ere hor dauzkazulako, eta gauza asko dira. Prestaketa bat edo pixka bat gehiago behar duzu. Bortitzagoa da, hasteko momentu hori. Bai. Gainera itxura guztia kontutu behar da. Lo aurpegia daukat, segurenik bai, disimulatu egingo dut, ea nola eta bar, ezta? Bai. Ondo. Eta, bueno, zure ibilbide guztia euskararen inguruan ere egin duzu, euskaraz egin duzun, bai. Zuk esan duzu, etxetikan ere badatorrizun zerbait da. Hala jaio gara, eta askotan, enbatek lotxa pixka bat, jendeak egiten dut, eta egingo badute, ondo egingo dute, edo hala pentsatzen dutelako. Baina nik ez dut hasi nahi nire burua horrela aldarrikatzen esan ez bezala. Erabaki dut euskaraz hariko naizela. Bai, hori. Ez da erabaki bat izan. Eta jendeak txalotze ditu horrelako gauzak da, mirezgarria eta txalogarria eta bar. Baina besterik ezagutu ez duzunean edo hain natural jaso duzunean zer egingo duzu ba? Ala segi ez da. Ez da deseraiki behar izan dudala eta desikasi eta beste bide batzuk hartuta. Ala jaso dut eta ala jarri izan dut nik ere. Behin esan duen gazteleraz, monologoak egite dituela euskeraz soilik, gazteleraz ez dakidalako. Hori galdetu behar nizun, ez da. Gazteleraz ausartuko zinak, gero bakarrizketen joango gara, baina telebistan edo irratian ausartuko zinak zerbait egiten. Niri erdarak asko gustatzen zaizkit. Eta Lisboara joan izen Erasmusa egitera, eta hizkuntza gustatzen zaizkit. Eta hizkuntza berrietan aritzea, eta zure leku horre lekuzkanpo, edo zure burua lekuzkanpo sentitzea, eta oso ariketa polita da. Eta gazteleraz ere, bai, duela gutxi, alako tipo, ez dakit nondik nora, festival jaialdian zebilen tipo bat, eta idatzi didan WhatsApp bat, esan ez, haizu, noizbait, egingo zenuke, gaztelera den Madriden, eta egia, aitortu niola, ez dudala ikusten hori, askotan badirudi, batez ere hemen ez da, hori badela salto kualitatibo bat, eta izango da akaso kuantitatiboa, kuantitatiboa bai, baina kualitatiboa, igual hor badauzkagu barrena duta txikitasun batzuk eta bar, eta badirudia gazteleraz aste hutxagari. Baina bestalde badago, Madrilera joan, eta ez dakizek rabaketetan aste hutxa, hori segulako esperientzia izango da, ez da? Orduan, nizeragipa, seguro nahi segula dituko tipo honek. Baina, ez dut gezurrik esango, kuriosidadea eta pizu zidan hor. Hemen usten dugu, hor txetxak botatzen dugu. Madrilera joan da zerbait grabatuta da, esperientzia hutxagatik ere, beste lantalde bat ezagutu, jende gehiago ezagutu. Horri ateak izuzio ditxina. Hortxe utzizu dejadatxoa, hortxe. Lauterdian ari gara. Eta, gero ja aipatu duzu, baina, nekatutak etorri zen, ez da? Esan duzu, ez da, zure ibilbidea dagoeneko ja lotzen ari lotuta zegoela humorearekin, eta erabakitzen duzu beste pauso bat eman, eta bakarrizketa bat sortzea. Kontatu pixka bat, nola sortu zen nekatutak? Eta lehenoko analogiari tiraka, uste dut hor topatu dela nire kantxa perfektua hori dela. Nire frontoia hori da. Stand-upa egitea, komedia zuzenean egitea, ze batzen ditu irratia da telebista aipatzen zen dituen, ez da? Hor denak ere lotzen dira, ze esan beharreko guztia ondo zorroztu beharra daukazu, baina keinuek ere ondo bakizun bezala sekulako garrantzia daukate, eta gainera gehitzen diozu publikoaren momentuko erantzuna. Hori. Orduan uste dut hori gaindiezina dela, ez da? Eta hor ere zaletasuna, eta gogoan daukat Andreu Buenafuenteren monologoak adibidez, nola ikusten, ze gustora ikusten dituen. Eta jarri nintzen horrela, ez izan dituen, 13-14 bat urte, eta YouTubeen orduan La Sextan zeukan programa eta monologoak igotzen zituzen da, ze gustora nagoen, ez da? Gauza batzuia berez, beste batzutan zaletzen saiatu egin beharra daukazu edo esfortzu txiki bat egin, honekin gozatzen nuen pila eta
eta nahi gabe ere, baina asko fikatzen egiten, beira, orain ahotsarekin egin du, joku hau, edo beira ze aurpegi jarri duen, edo iristen zitzaizkidan horiek guztiak horrela, ez da? Eta, bueno, iritsi zen pandemia, eta esan, edo egingo naiz erotu, edo hasiko naiz zerbait praktikoa egiten, ez da? Edo hau guztia zerbaitetara bideratzen, eta horrela baki nuen, hasiko naizela, idazten behintzat, monologo bat izan zitekena edo, eta gero hortik barre librea sortu zen, Antxon, egingo duzu hemen lehenbizikoa. Eta alaxe hasi lehenbiziko urratsak ematen, eta gero nire desioa baitzen, guazen emanaldi txiki asko eskaintzera, eta jende gehiagorekin elkartu, eta pixkanaka urratsak eman, baina hemen aparteko eszenarik eta ez dagoenez, ikusi nuen nire burua horrela behartuta. Pasako ditut hilabete batzuk etxean idazten, eta aterako naizean nire ikuskizunarekin, eta horrela sortu zen nekatutak. Zergatik, nekatutak? Nekatutak. Sekulako grazia egiten zidan. Hor, zebian, ez bueno, igual, kakotxe artean, edo ikuskizunaren izenak... Aurreko lagun batei, esaten nion, oso polita litzatekela azerketa suspenditzea nekatutak esateagatik. Bai, hori da. Justizia komikoa litzatekela. Hori izango litzateke... Zakit, hain ausarta, nahiz, Arrezko egingo du gainditu azerketa aldela, eta gero eroko. Hori da. Nekatutak jarri nion, sekulako grazia egiten didan zerbait delago. Ez, euskaraz bereziki trebea ezten jendeari barre egiteko asmoz edo, baina nekatutak gustatzen zait, eta gero grazia handia egiten zidan, nabaritzen nuelako umorea egiterakoan oroar bat zegoela zuzentasunerako eta joera bat, eta grazia handia egiten zidan ja izenburua gaizki da. Osa, egingo dut, estrenatuko ikusitu bat, eta izena gaizki dago. Eta horrekea, baten bat igual alergia pixka bat ere eraingo dugu, baina hori alergia pixka bat eragitea ere gustatzen. Bueno, humoreak hortik asko dauka, ez da? Azkurea eta... Eta erabilia egiteke gauz askotarako, irudipena neukan, adibidez, aldarrikapenak egiteko, tresna ezitzaile bezala ere asko erabiltzen dela, eta ondo dago, baina iruditzen zean, baina beste gauza hobetarako igual ez da inbeste erabiltzen, ez da? Orduan gozen pixka bat bideo okertxeago batzuk edo hartzera. Eta zen horako esperientzia, zoragarria, ez da? Gogorra ere izan daiteke, ze batzuk esango dute, ara, lau txorakeri esan eta... Baina egia hori, ja oso aseratik gainditu behar izan genuela, ze irratian ari ginela ere, besterik ez duten esaten. Komedia egiten hasita, lau txorra data. Ta aseran, nire indignazio, jende honek, jakingo balu! Zema denbora pasatzen dudanik gidoiak idazten da bar, baina gero ze egiten zara, jende horrekin aliatu, azteko jabetu tonto xamarra direla igual, baina gero kontra egin baino, bai, ala, joten ez txorakeriak esatera, eta asko gustatzen zen nire lana, ez da. Baina bai, kaotiko xamarra ere bai, ikuskizuna estrenatzearena, gora beratxua, lehenengo emanaldia igual oso ona da, eta esatzen duzu, bale, listo, azten zara, beti segurtasun bila nola baita, eta beti ondorioak ateratzen, eta demorarekin ikasten duzu igual, ondorio gatera behar direla, epe luzerago edo jota, ez da? Gaur ondo, bihar gaizki, ze gertatu da, azalpen baten bila, igual izango da antzo, igual ni... Bueno, azalpenak, edo erantzuleak kanpoan bilatzen beti, ez da? Igual izango da antzokia, igual izango da publikoa, igual izango da argizapena. Baina pixkanaka egonkortzen da, eta batez ere asko onak izan diren emanaldietan, asko gozatzen. Eta onak izan ez direnetan, zailtzen horre eta azala pixka bat gogortzen da ofizioa zer den ikasten. Aurrerantzean besterik, badukazu ideiarik, besteren bat egiteko eta... Hortarako, bai gustatuko litzaiake, nekatutak idaztera, esan bezala behartu nintzelako, inguruan aliantzarako aukera gutxi ikusten nuelako, eta gero jabetu naiz, eta kanpoan ere beste referentei eta komiko handiei eta entzun da, hau esate dute, berez ez dauka zentzurik zuk komedia ikuskizun bat ordu bete, ordu eta laurdeneko komedia ikuskizun bat, etxean kolpetik idatzi, eta hori jendaurrera ateratzeak, eta iaia suizidio bat. Ze gau, termometroa falta zaizu, zurea badaukazu, eta lagunena, eta nik Ainoari bikotekiari segulako txapak ere esatu nizion, baina bera ere da bat, eta ez dira 200 persona, orduan, gustatuko litzaiake urrengo emanaldia idazteko prozesu hori, jendaurrekoagoa ere izatea. Eta hortan ari gara, eta zuekin eta mirarirekin ere, eta inguruko jende askorekin ere hitz egiten ari naiz, ea hemendik aurrera sortu ditzakegun halako emanaldi informalago batzuk edo,
Probalekuak. Hori da, ze horrela funtzionatzen dute. Hori da, bai. Eta atzerrian ere horrela ari dira etengabe. Orduan, ea pixka bat idazketa prozesu hortan termometro gehiago pilatzea eta esatea, hau ondo dago? Bale, gordeko dut eta gero aterako naiz horrekin. Baina hau ona da, ja. Hori da. Bai, gustatuko litzaiak, hori da asmo. Primeran. Bueno, denborak ies egin digu. Aiba. Azterketa bukatu da, barkatu elkarrizketa, badakizu. Zebirako hitz egin behar omen dira 10 minutu. 10 minutu, bueno, hori Bete gainditu dago, ditugu, Iraupena gainditu dugu. Iraupena gainditu dugu, beraz. Edukia eta koesioa igual ez, baina. Hori ez dakigu, baina, bueno, placer bat izan da. Berdin. Primera pasa dugu, eta laster arte. Hori da, elkar ikusiko dugu tabernetan edo komedia saioetan. Aio. Hola, si ondo? Oso ondo. Primera, ma. Koldarra zarelako zara umoregilea, bai, eta uste dut elkarrizketan ere aipatu dugula, ez da polita, aprobazioa bilatzeko modu bat badelako, ez da? Txiste txiki bagota, jendeak, ja maiten naute. Eta igual ez da egia, baina beldur pixka bat apaltzen du umoregilea izateak. Bueno, aldi berean ausarte izan da, Ze egiten dute bi irrati ezatarik ohean? Ahozkotasuna praktikatu. Dut nahiko ulertzen da, sexu orala eta hori. Aukeratu eta arrazoitu. Publiko hotza ala hegazkina balira. Ua! Bidaiatzeak ematen beldur pixka bat, Eta bali urruti dago, Beste herrialde bateko umoregilea banitz, eta horiek gaizki bituta daude, publiko beroarekin bituta daude, esango dituke hegazkina balira. Baina Euskal Herrian publiko zarekin ondo dituta daude, beraz geratuko naiz hemen, eta aurre egingo dit. Eta gero igual joango naiz ospatzera balira. Anaiarekin ala ilazkirekin aurkeztea, norekin nahiago. Nahiago bakarrik egon. Ez doma da. Ilazkirekin, demora gutxiago daramat, eta anaiarekin ere aurkezten dut. Orduan, irratian anaiarekin eta telebistan ilazkirekin. Pare bat urte barru galdetuta igual aldatu. Tostada jan diozu anaiari. Hombre, egia da, eta farandulako mundu hau oso baita gora beratxua, berak jantzuen tostada. Lehenbizikoa berak jantzuen. Nintzartu nintzen atzetik apal, eta entzumerri izan nituen entzunbeharrekoa gainera. Anaiak sartu zaitu eta bar, eta egia aldi berean gainera. Orain niari nahiz tostada jaten. Baina hemendik urte atzutara, berak ere hartuko du beste tostada bat, eta biok tostada jaten jarraitzen badugu, biok kontentu. Eta hau azkena izango da, luze izanik ere, zer etzen nuke sekula kontatuko. Zenbat irabazten duan. Tostada jaten ari nahi. Baina ez dizut esango. Baina tostada kompletoa.